Arratsalde hona eta eskerrik asko lehendabizi agerraldi honetara hurbildu zareten guztioi. Berriki, Jaiki Adi Mediku Elkarteak jakinarazi duenez, osasun ikuspegitik begiratuta, gaitz larriak eta sendaezinak dituzten euskal presoak 21 dira. Tartean dago patologia larriak dituen eta adin nagusikoa den Jon Gurutz Maiza Artola herritarra. Hau da momentu honetan Jon Gurutzen egoera. 78 urte ditu. Gatazkaren ondorioz 41 urte daramatza herritik urrun. 2007an Frantzian atxilotua. Ile 12 urte daramatza beraz espetxean. Estatu Frantziarrean oraindik kondena luzea du. 3 estradizio eskaera eta euroagindu bat ere badu bere kontra. 12 urte hauetan 3 espetxe ezagutu ditu. Momentu honetan, Mazango espetxean dago barkatu, herritik 300 kilometrotara. Jon Gurutzek gaitz ugari ditu, ikusmen zorroztasunaren galera, ezkerreko begiko erretina askatzea berriki eta eskuineko begiaren galera urtzarotik. Diabetisa, dislipemia, hipertentsioa eta fibrilazio aurikularra. Patologia horiek eta duen adina ikusita, Igorrek esan bezala, Jaiki Adi Mediku Elkarteak gaitz larri eta sendaezina dituzten euskal presoen zerrendan sartu berri du. Jon Gurutzen egoeraz jabetuta lantalde bat jarri dugu martxan. Eta hortaz, Jon Gurutzen askatasun eskatzeko dinamika da aurkeztu nahi duguna. Jon Gurutzen egoeraren berri eman eta herriko eragile eta norbanakoak dinamika honen inguruan aktibatzea ditu helburu. Aldarrikapen garbi batekin, konponbideak urratsak emateak euskal presoen korapilo askatzea ekarri behar du eta bide horretan gaixotasun sendaezinak dituzten euskal presoen etxeratzea ezinbestekoa da. 21 preso horiek kalean egon behar dute. Pertsona hauen osasunarekin eta sufrimenduarekin bestelako kalkuluak egitea ankerkeri hutsa besterik ez da. Konponbidean, giza eskubideen errespetuan eta elkarbizitzan urratsak emateko guztiok behar dugu batera bultza eta norabide horretan, orain Jon Gurutz gaixo dauden presoak etxera, dinamikaren aurkezpen honekin, herritarrak hemendik aurrera eginen diren ekimen ezberdinetan parte hartzera gonbidatu nahi ditugu. Aldez aurretik eskerrik asko, denok batera presoak etxera.